Ba, bat iruro eta amazazpi hola, eta egun da hoi bakilo inguru hortan. Ba, urte bete bat ego hola damakit mundu dutan. Da, gorosti egin hasi nahi zela, ba, zazpi jebete hola. Ez, baina ez da, harri jasu zegin, gure errin berro bindare baina ez da izan da. Alde hortatik ez da, launtza hundikin izan baino. Lengo zeik ez da, segide egin gati ez da. Ba, nik beti izan dut, harri jasu zegin eta ikusteko gogoa, eta hasi rein egin nuen, baina etxen ez ziaten leheno, launtza hundik ematen, eta egun baten kasua ez tokatu zegin probatzea, eta bueno, da, hasi behar deula eta hola, eta guan ja guztua gabiz, eta harri gabe guan ja ezin dugu. Bai, txikitatik gustatu izan dut zait, harri jasotzea, eta zera, aizkolari eta holako zeak gustatu izan dut zaizkit. Bueno, guk gorosti zautze genuen aitek eta etorri hor genuen lonen eitzitia, eta hola zehatu ginen, etorri ginen, da beak lehen hori mutil batzu jakusten aitutakoa da. Eta bai ez, zehak utxigo ziula, eta etortzeko lasai, eta hasi ginen hola ze, eta onta jatu gehoen. bueno, hau ibiltzen da, astian bi aldiz itzen du, zeak narriakin, itzen du larun batian eta astezkenetan. Larun batian itzen du harri desentiakin, eta itxi gaba berronekuak ez gero larun bat eraz dugu itzen, eta astezkenien txikitsuguakin, eta astian bi aldiz ibili, eta oan dikane, ba, mutila oan dikane gaztia da, eta oan dikane bere zurrak eta gauzak pixkan nahi du, ba, pixkana jutia. Bai, horren harri txikikin hasi ginen, da beak esatezun, ba, harri handikin probain bar genula, eta gorputze ikustez dela pixkat, eta harri handikokin probaiten hasi ginen, da, bueno, bastante ondo moldatu geha, eta bastante gora hungea, momentuz. Bizi, bebe, bate batea. Ui, oso do. Presi gabe, gano zatzien hor. Golpe batea gara. Vale. Ez, aste azkenen harrikin da gero mendin da ibiltzen ez, mendin da ibili eta bere zeak ite ditut pixkat, baina ez olako gimnasio eta olako zeik izte biten. Ba, ibili naiz, aurten gudaran esibizio batzuk ditut, erre txikitan da Frantzia aldeare buelta batzuk ditut, eta gudaran desente ibili naiz. Baina bestela hola juezak inda olako zeik esibizio egita zeik izte guin. Aurrenuko aldien urrungo iganden txeko asmoa du. Bai, dudik gabe, bai, porque ikusi behar da, beti ikusten dugu, goi goien izan dienak, ez da, Perurena eta Aimar, doi, bai, emeretzi urteekin oso gutxi jundia plaza berroneku egin golpetikan. Eta pixkate hola golpe desentia eman nahi genuen, edo eman nahi dugu, eta pixkate mutila honekin ba, berroneku egin guaz, datorren igandean. Bai, gehien aprobatu jut, baina guain retagun harrakin nabil, gehien bat eta guain guztoko noi dauket, nola horrekin nabilen, ba, bestekin enabil, da, hoi di gustu hartzeko ibili behar da pixkat eta truko hartu behar zaio eta guain gustu hona momentu horretan larra egin abin. Ez dakit, doan diken ez dakit ze itxeko gautze gehan da momentun ba, harri handigoa albalima jasoko dugu. Ez dakit, doan dik probatzeko gaude eta a ber, albalima era guztitako probatan ibiliko geha. Bai, jende ilusio hauk errin da komentariok denetatik daude, zenbat eman mezkioten, zenbat altxaldi, ondo altxatze aldean, gauza asko esatik, baina, bueno, dena ikasun eko gura itxea hongo gara eta, a ber, zeitxe den. Bueno, ba, saiatu inberra bintzat, bat, nik uste gimnasio ondare hasi inberra izango litzakela hortako, eta pixkat zure buru ezain dut, eta harrekin atxut, eta hoxe, saiak ero ginda, entrenamentu ginda, hor saiatu inberra du. Seietan, astekoa da, ni bukaeran izango naiz, eta ez dakit, zazpikin guru hortan hola hasiko naiz, ni gutxi gora bera pentsatzet. Baina, festa asteko ordua seietan jarretauko.